Zer zarata? Animalia puri... Egin du. Galdaka, otxalo bero bat joan daizuela! Danontza zabalik? Izan da miluze efektua. Bai. Etorri zirenean zibilizatuak ziren, Bai. eta hirugarren saioa pasata egin dira basati bilakatu orain. Nola da? Nola? A ver. Txalo, apa, alako, iaz! Basati gure lehiakidipe, bai, batez be, Libete Inigo, ja, markak austera bideratuta zeuen burue. Bestako beste, 9. saioa, asko da. Ba, kontuz, 671 euro zuen marka gailuan. Eta esan dugu, Libe, apurtxu bete udari begira be bai, lanien egongo gorela, eta apurtxu bete egongo gorela, hortxe eta hementxe, baina, bueno, miluzeko pasaera honek be lagunduko du zezetan, ezta? Bai, karo. Beste humore bat, Bai. beste humore txubet hartzen. Ondo sartzen. Ondo, Inigo. Beste humoretsu bat hartzen da Inigor. Bai, Bai. ikusiko dugu. Bai, dinot, 671 euro, oiek izuzarrein berko duzuelako. Bueno, Inigo, zein tentzioarekin gaur? Bueno, betiko, a ber, finalera iriste gehan, behatz programa bai, final gutxixio. Ja. Así que, bueno, estatistikak zentzoretan, onda duten da. Badakizu ebe bai, helburua bidea dala. Beti. Beti. Bidea disfrutatzen. Ongetorri. Helburua bidea da. Neko utxek ere esan dezaken. Hori. Esan zezaken, beste modu baten baina. Nola? Helburuko izango da bidekoa! Txalo, harri! Bai, horixe! Ze ondo! Ze ondo! Beloki eta Nemu, legazpiko gure lagun berriak, ja. Bai. Lagunak egin gara segituan. Bigarren saioa, momentuz, saio bat, final bat jokatu, eta 278 euro irabazitu. Oso ondo? Oso pozeko. Horrekin, ze aurrekoan zuen kurrikuluma eta errepasatzen aritu ginen, baina helburuei eta begira ez gara jarri. Oraindik, ze egin nahi zenuk ez zuek? Diru honekin? Bai. Bueno, lehenengo afari bat. Hori, ale. Afari bat, kuadrilan edo? Asko bea. Ja, zuen biok. Bai, ulertu dugu. Afaritxo bat, eta hortik aurrera ja? Kapritxo, edo. Bai. Bai, zer. Zuga Nemu, baduzu kapritxorik horrela? Kapritxorik. Ontxe bertan... Esan daitekenik, diot. Zakite Ez? bantxe. Belokik, kapritxoren bat? Kapritxoren bat. Kapritxoak izatea oso importantea da, Bueno, pentsatu. Pentsauko dugu. Pentsatu, kapritxoren bat, eta saiatu diru gehiago irabazten. Kapritxo handi Kapritxoa finantzatzeko. Ados, apa bikote, zorte hon. Gure bikote berri, ongi etorri Ander eta baina zelan zauzia mutilek. Ondo. Bueno, Bizkaitarrak, Ander, lekaitxarrazu. Bai. Beñatzu abadinokue, baina lankide non, Ander? Gazteizen. Gasteizen. Barrutia ikastolan, han ezagutu nio dela 3 urte edo, eta han jarraitzen du balkarreaz. Lankide, ezagutu zarete, lankide eta oso lagun onak. Bai. Ondo, geure modu norepe. Hori ba. Lankide eta oso lagun onak. Bai. Bueno, Ander, zerbaitik animatu zarete, miluzera etortzen? Ba, beti biligan aur urte osoan ziar, bai ez, azkain lankide batzuk anima euskuen, eta... Behar izan duzu, akululan hori ez da atzeti pixka bat. Asko pentsau barik. Beraiek imaginatzen ditut, Juan, animatu! Etxean ego gana eta gustora begira, ez da? Errez esaten da hori. Ander, palara, ibiltze zara tala ere, herrian be saltxatan ibiltzie guzteko. Bai, Ondo. hori biltzen gara, ondo. Zetan ibiltze zara, gauzeketan tolatzen? Bai, danetik apur bat, eskirola, eta gero herri gintzen du, bai, da, bai. Oso ondo. Gustatu. Ardu, metzat. Beñat, alabatxu egaz? Bai. Ja, denporaren zati handi bet berari eskainita. Bai. Posik, Oso ondo. 3 urtetxo. 3 urtetxo? Bai. Ikusiko da bordu naita, ja? Bai, ja, gustataiako programa eta bai. Ze ondo, zeizentako? Bai. Martina. Martina. Biotza zuretzako, Martina. Mutileko, ongietorri, Bai, Eta Martina izan, Martina, ia aitak zeitzen dagoen, Ikusi, zenei luze, aztera doa, guazek! Zen polita, Martina, bai. Ondo. Txikitxue Martina, handituko da. Txiki handia, luzea, motza, berria, zarra. Oso ondo. Libe, guazen, denpora. Horrelakoa da, herri txikiko infernua. Handia. Euskara noizkoa ote, abestiak dio, aitorren hizkuntza dela. Zarra. Gardigailuaren azken minutua egin oizait oso... Luzea. Denok ezagutzen dugu elkar, Euskal Herria, ez baita bat ere. Handia. Asteburua ordea, aukeran gehienontzat izaten da. Motza. Eguneko nire momentua, goizeko kafea eta irakurtzeko. Berria. Horrelakoa izan dere, handitzen, hasi naiz handitzen. Txikia. Eszena batzuk kenduko nizkioke filmari, iruditu baitzait apur bat. Luzea.
hautsa batzuetan edo zimurrak bestetan, eramaino ditu honek. Soinean. Iniciatua bukatu horretik ere, esmatu, termino hauetan oso ondo, Txiki, luze, motz, zahar, berri, oso ondo, iru esan manuen ze, bederatzi, 90 puntu! Hau da, hau azera, hau, Ba, anetan, hasiko gara, puntuak pilatzen, haupaneskak, denpora. Zarrak baino, harrera hobea jasoi du. Berriak. Etorri Jon, begiratu hegazkineko leiotik, dena ikusten da hain. Txikia. Aspertzen ari naiz, bidaia egiten ari baitzaitik karagarri. Luzea. Atxotitzak, azteriaren buztana nolakoa den esan dit. Motza. Luzea. Erabili duzun esaldi hori, esan daiteke dela esaera. Zarra. Zarautz zelata daiteke bertatik, dorre honek du abizena. Zarra. Luzea. Lazkaokoa izan zen, bertsolari handia naiz eta deitzen zioten. Txikia. Berria baino nahiago izaten dut erosi gazta. Zarra. Iruñeko arresiko ate honek ongi etorria ematen digu bera da atari. Zarra. Berria. Zuko tragoa. Mira, zuek ere ondo, kapritxoa gaipatu ditugu da, gazta zaharra, kapritxo egin artean dago. Bai, Bai. Nei. Belokik dio... Nei, nina izalea. Gazta oroar. Oroar. Bueno, nahiago puntuak. Bai, noski. Bazuentzako 60 orduan. Usan, zait, gazta zaharra. Gero eskertxarrekoa ingururako, eta esan nahi dut. Nabaritzen du bizilagunak ere, ari zarela. Kroketak zerenak? Bakailua, ordaiazpikoa, nasketa... Ondo. Ander, Beñat. Badago hor txiste bat, baina ez dugu kontatuko, lasai. Gero off the record. Off the record, bai. Ondo. Ander, Beñat, zuek asmatu asko, eta gero antzunen txistie. Venga, guazen, denpara. Euskarazko egunkari honek, bete berri ditu, 20 urte. Berria. Ez dakit Zelandak eta Gineak nola egiten duten, baina beti esaten diete daudela horrela. Zelanda? Berria. Britainiari aldiz, beste hitz bat jarri diote atzetik. Handia. Saskibaloian pivot postuan jokatzen nuen, naizelako handia edo? Luzea. Esaerak dio, sua txarra dela, egurra bada? Handia. Zarra. Santoñara goaz, surf egitera zain dugu bertako ondartza? Zarra. Berria. Egi esan altzeko Miguel Joaquin Eleizegi etzen bat ere... Zaharra. Txikia. Donostiako Konstituzio plazari deitu diezaiokezu ere plaza? Berria. Bai. Atzoko handia ezen txikia, trampatxo batzuk ere baziren bidean. Baina hasi gara. Lau zuzen erantzun da, 40 puntu bikote. Zendo. Liberen errutinaren parte da, ja. Egun bat, ez da benetako egun bat imintzioak aritzen ez jazara, beraz, ez hartu lekua, peño, zuere erne, aurre hartuta nabarmen momentuz, eta aldeak nabarmentzeko aukera. Demora. Sakatu aurrena, mesedez? Aukeratu. Peninsula, Espainia zan. Espainia, Italia, ikusten, Erresuma Batua, Ingalaterra, Londres, Eskandinavia da hoi, Oslo. Segi, zu bota? Oslo, Estocolmo, Suedia, Noruega... Hostia, claro. Haundigo, vale. Ia, imintzioka. Imate. Bega? Gidatu, gidatzen izan, taxista, kamioia, autobusa, zer gidaria. Gidatzen joana, kotxea. Kotxean, aurrian... Izuna otakoa, ota. Izuna, zepoa, matrikula, ITV-a. Bai. Ondo. Bigarren marrazkia. Bale... Itxasua, eguzkia... Ibai bat da hoi... Segi, Libe. Bandera... Tontorra... Ondo ari zara? Tontorreko bandera, tontorrean ze jartzen da, ikurriña. Ikurra... Itxasoan... Ondo, itxaso handia, bandera gorria. Bandera gorria. Kolori esto jakin zuen. Bueno, eta pena, Izaro Andres ere imintzioka egiteko gaben eukan eta... Ez que esto pentso asmatuko banik orden ez dutin. Limoitxo batzu, jan... Ba, espan asmatuko. 2, 40, hau batzuek. Beloki eta Anemu, zuek ere... Azteko prest, ez da? Bai, prest. Anemu, noski, zugongo zara. Hartu lekua,
Tira, 60 puntutxo baditugu. Gehiago komeni, eh? Ea gau kontzeptuak asmatzen ditu. Denbora. Leoia. Tigrea. Puma. Oska. Sustoa. Bai. Bildurra. Buia, oiua. Ondo. Hane, venga, segi. Zartagia... Baskula. Segi begira. Zer da hori? Begira, ondo dago, Bueno. Xagua. Trampa, zepoa. Antzekoa. Zepoa. Arratoia. Non? Zuloan. Zer da hori? Alkantarilla. Bai. Pertsona. Korrikalaria. Sprinta. Usain Bolt. Bai. Zer da hori? Kandela. Ez. Iturria, ez. Venga, rez. Zer da Bota, hori? bota. Basoa, erantzia txotx. Venga, bero. Ah! Lata bat. Lata. Lata bat. Monstroa. Lata zen, bai. Geratu zaigu bai Monstroa ere bai. zintzilik. Eta hamster gurpila, baitu. Urpildu gara, Berari omenaldia eginez, Usain Bolt zehazkar. Esmatu zuen. Bai, bai. Espreina, laztara gara, Usain Bolt! Listor? Bat, neskako, bai, puntu, zuen markagaiora. Ander eta Beñat, esan dugu, ari gauza askotan aritzen zaretela. Inintzioka trebea zein da, biotatik? Bera. Beñat, zalantzari gabe bartu Bera, lekua. Beñat, bai. Bai. Bera, bera. Irakaskideek ere esango dute, bai. Joan, Beñat. Eta ikustago guk zer egiten duzun, puntua bildu, aldela, Demora. Ia, inintzio kasita. Gerrikua, prakalaburrak, eguzkia, bero, gona, Bero? bikinia, Bero? trikinia, bainu jantzia, Bero? Segi horrander, antzeko zerbait da, esmokina ez. Ostra. Bainu jantzia, bero? beroarekin, paso. Jauen. Ia marrazten. Mobila, atea, Bai. atea irekitzeko zerradura, zerraila. Antzekoa. Kisketea. Hori bai. Kisketa. Ia, beste bat emintzioka. Ura edan, edaria, kubata, hotza, Venga. sorbetea. Bero? Antzekoa. Granizatua. Bai. Hori bai. Ai, denpora bari geratu gara. Bai. Perilla bat. Marrazia denpora bari geratu gara. Eta pareoa, Pareo batekin. jartzeko Ez lan baina, bai. guztu joi behinan momentu batean pertsonaian sartu ere egin dela egin du. Pareoa jantzita daukat. Tore. Ba beste bi, 40 puntu. Isilik amaituta hitz eskutura goaz. Eta gure 3. proba, erabaki horra izan daitekena aldeak nabarmentzeko, Libe Inigo, ze posizio honetik ebiatuko zareten, nordue? Inigo. Errutina. Bortxe alde hori, ondo ginezkerarik eta behitu ondo. Guazten denpora. Zaharren, Egoitza. eskalaguna, Utila. Erran dago. erlaria, Gudaria. antzinakoa, Gladiadorea. zit, Kampeador. paso, arreno. Paso. Taberna. Sinonimo da bai. Bikoa, Irukoa. ondo. Ondo? Paso. Paso. Ja, paso hau. Kirolaria. Lastima. Hartu lekua. Bai, azken hori atleta zen, kirola ere esparru oso zabala. Ni atleta onak zuek, Bi, zuzen erantzun da 40 puntu bikote.
Zuekin, ane, zegoen txanda orain, norduen. Ni bez. Hartu lekue. Eta, ia, momentuz aldiek, markagailuetan, venga, aldiek txikitxeko perest. Guazten denpora. Jateko, Makarroiak. zereala, garia. Beste bat. Paso. Vale, paso. Vale, kirola. Pelota. Azkar. Atletismoa. Ekintza. Korrika. Bai? Paso. Yoga. Pilates. Bikain. Zeruan. Zarrak. Ilargia. Eguzkia. Zer. Izarra. Beste bat. Satelitea. Bai. Oso ondo. Eguzkia izarra baita, baina ilargia satelitea, eta guk satelitea Ja, bai. izarra. Bai. Baina ondo, eta yoga pilates kontuak ere ondo menperatzen ditugu, eta? Bai. Bat esan eta beste etorri zaigu. Berroi puntu, bikain. Ander eta bainat. Zegoen txanda. Venga, nordu maire. Ia Venga, ba. Ander. Honela banatu ditugu, zereginek, bainat danak asmatzeko prest. A ber. Geratuko zara? A ber. Bale, badatoz. Ander, ondo pentsa, guazen denpora. Paso. Erori. Jeiki. Bustita. Beste bat. Paso. Kortxoan. Botella. Jartzeko. Beste bat. Klipa. Txintxeta. Oso ondo. Janaria. Berdurak. Berdea. Entxalada. Borobila. Orburua. Txikia. Aseituna. Euskeraz. Oliba. Bai. Iria. Madrid. Nafarroa. Torri, Ander. Torri. Pena, berandutxo iritsi da azkeneko hori, aurrez, segundu batzuk guatzen dizigu, irristatu kontzeptu asmatu nahian. Bai. Tira, zuek ere ez duzu irriste egin, beste guzti bezala, beste 2, eta beste 40 puntu zuentzat. Ondo. Bortxe puntua pilatzen gure lehiakiak. Momentuz, 170 puntu, libete nigo de markagailuan, 120 puntu anek eta anek, beste 120, Anderrek eta bainatek. Zer garri, Itxura polita honek. Landalan, gure lehiakiak eta lanean jarraitu beharko dute, kasu honetan, bigarren faserako pasearen bila. Libete nigo, lehenengo taula. Zer basi erantzuten libe, bezorte hon, guazen denpora. Sargoria urretxun. Sapa. Igeri gaintzan. Aratunat. Sargoria urretxun. Sapa. Igeri gaintzan. Iraten. Ekaitza askoitian. Estizabarra. Bainu jantzia. Txaparroa. Bidaia barkozen. Aratunat. Eguzkia. Ekia. Herriko jaiak. Beste buruak. Haupa. Aurre hartuta zineten, orain ja seguru zarete. 100 puntu bikote, oso ondo! Hanetanen, konzentratu, puntuak behar dituzue, guazen, neskak denpora. Ilunabarra Landibarren. Astiria. Gerezia Bardozen. Xisa. Soinekoa Behorlegin. Ulitxa. Ilunabarra Landibarren. Astiria. Gerezia Bardozen. Xisa. Soinekoa Behorlegin. Agorria. Ander? Ilunabarra Landibarren. Astiria. Gerezia Bardozen. Xisa. Soinekoa Behorlegin. Uaina. Ilunabarra Landibarren. Astiria. Gerezia Bardozen. Xixa. Soinekoa Behorlegin. Zaia. Errebotea ere hortarako dago, Arrapatzeko, zalantzari gabe. Haupa bikote, 20 puntu zuentzat. Ander bainat, eta zegoenetik agiatu, 3. taula. Guazten denpora. Gona Senperen. Kerizpea. Gona Senperen.
Kotiluna. Marrubia Larrainen. Arraga. Txapela Baigorrin. Gapelua. Lakua. Urgeldia. Galerna. Enbata. Enara Bakion. Elaia. Itzala. Gerispea. Venga! Ondo. Eginak, lankideak arro, Bi otaz gainera, Baita gu ere, 1 puntu, bikote, oso ondo! Bortxe markagailuak ikusteko momentua, 260 marteneko markagailuan, Linek eta Iñigok, Anek eta Anek 120, Ankerrek eta Beñatek 240. Beloki eta Anemu, bihotzeko gure legazpiarrak, bihotzekoak oso egun gutxitan egin zarete gainera. Bigarren saioa gaur, baina ja, bueno, maitasun hori, seinale ona izaten da beti, Lehiakide biziak, bizkorrak, alaiak, eta gertu ibilizarete, azken fasea ontara arte, baina... Gaur eskaxago. Beloki, ze sentsazio oro har? Ondo, pozik. Balantze positiboa. Bai, balantze positiboa. Azkenakin zapore gazi gozoa, baina... Ja, bueno, gazi gozo hori pixka bat gozatzeko, esan dugu, bazkari bat egiteko edo tordu bat egiteko modu mazarete, 278 euro irabazita. Hori bai. Gustora. Ze irribarre, ze ganora, ze bisita ona guretzat, ze lehiakionak. Eskerrik asko neska, getortu Ondo bikote, vamos egin, mila esker. Aurrera ba, mi luzen, bueno, zazpikitxo bat, aurrena, esatik iritsi zaigu, Nafarroa garaitik, ala helarazi digu Jose Begiristainek. Bertan, Nafarroako gobernuak jarritako karteltxo bat bietara, gaztelera euskara. Gazteleraz kartelak dio, koto de pesca intensibo, eta euskaraz berriz, arrantxa barrutia intensiboa. Ez da zergatik, jazki, baina hau irakurritan niri automatikoki etorri zait burura mirri, arrantxa barrutia intensiboa, gaxen, gaina berartu da, txile diran! Babolio! Bai, zakit, polita da. Ez da zuzena, baina polita da. Igual bera da, egilea. Igual berak, igual mirrik idatzi ditu kartela. Igual bera da egilea. Ba, segi horreta mirri, txalo, deskarri asko. Zeratik abiatuta, Libe eta Iñigo ia etxeko moduen, honek bakite hau zer dan. Ander eta Beñat, nobedadea, Egoera, aurrera eginda, Ander Rondo, posik. Bai, tranquila. Bai, ez da, gauza derra aurrera egitea. Ja, ba. Orain, ezaztu, puntua behar ditugu, gero sokatira. Gerez etorri, puntu eske, Orain irabazi, definizioak. Opa, Libe, denbora. Ekinozio garaian mareak onelakoak izan ohi dira. Biziak. Oso ondo. Erabakitzeko garaian tarteka izaten duguna. Alantza. Ikain, zeru ilunean dirdirka topatuko duzu. Izarra. Ze polita. Izarraren ondoko gaueko argizaki nagusia. Iargia. Bikain, lekale marroi txiki-txikia. Ilista. Dirista. Maritxu Kajoi ospatzen den herria. Txabal, arrasate. Kontuz, arrasate. Barearekin batera izugarrizko parea egiten duena. Karakola. Oso ondo. Karakolak berarekin daramana beti. Etxea. Etxea, bikain. Lapurdin, tren txipian igo zaitezken mendia. Larrun. Larrun mendia. Azoka edo merkatua. Edo... azoka, merkatua... Larrun batetan... Feria. Feria. Dutxan, gorputza garbitzeko erabiltzen den produktua. Xaboia. Bikain, Baiona zeharkatzen duen ibaia. Aturri. Epa, aturri. Elizako dorre altuenean topatuko duzu maiz. Kanpaia. Kanpaia. Eta lurrarekin talka egin dezaken zeruko elementua. Meteorito. Bai. Etorriko da. Egunen baten etorriko da. Beti... Iñigo astrofizikaria da, eta badakizu baietz. 1000 milioi urte barru, 2000 edo bosteun, edo 50, baina etorriko da meteorikoa. Gu libratuko gara? Gu bai. Seguruna bai. Gu bai. Bitartean, bizitzak jarrai dezala, 300 haupa zueko sondo. Etorriko da. Beti ematen dugu. Bueno, baina ordurako igual, desbideratzeko modure emateko. Ez. Jarriko dugu Under Palace. Birrindu. Ez dakit ba. Pelota handia da hori, ez da? Momentuz definizioak. Ados? Ia ba, demora. Urdailaren eta esteen egoitza. Ander? Sabela. Sabela. Oso temperatura altuan hartzen den lurrun bainua. Sauna. Bikain. Ageritik kendu ikusezin edo suma ezin bihurtu. Desagertu. Osondo. Beroren bidez gauzak edo gaiak berotzeko tresna. Berotu Beñat? Non? Bai motel. Labea. Oker dagoena zuzentzen duena. Zuzentzailea. Ondo, aritmetikako oinarrizko eragiketak egiteko taula boladuna. Abakoa. Abakoa.
begiak izten zaizkion lankideak duena. Logura. Logura, galanta. Telefono bidezko komunikazioa. Deia. Deia, partida jokatzeko bisitatu beharreko itzordua. Entrenamendua. Ondo, birzikelatzeko etxeko poltsa eraman beharreko tokia. Saskia. Baina, nora? Saltokira, bai. Ondo? Komeni. Saltoki ez du ikusi hori, baina aurrekuek edertu ikusi. Eta 980 puntu, ondo. Eroglifikoak. Libet inigo. Asperen, Libek. Ez ondo, Ondo, bai. Ondo, gogoz, danak esmatzeko, badator lehenengoa, haupa bikote denpora. Laster iritsiko dira. Udalekuak. Oso ondo. Madari horri udare deituko digu, udare. R-L gaitxik aldatuta, udale. Eta ateak, kuak. Udalekuak, oso ondo. Ibilitzarete, monitore eta? Ni ume bezala. Ume. Erabiltzaile izan zara. Menuki genuen... Lehiakidetako bat, lehiakide bat nire- zure begirale izan dagoa? Bai. Aiba. Aiba. Historiako finala faiatu zuen, Hasier. Ah, bai. Eta gero egin zenuen etxera bidalizuk, ezta? Bueno, bai. Nola bai. kasuan bai. Nola bai. Bai, izan do, ze... Bai, polita. Pagune, Hemen topa ondo. egiten, hori da? Bai, Zerto. Bigarren erolifikoa, guazen denpora. Nola egin dituzu gailetak? Eka, osea, da... Kala. La... Txinako zer hiri hori. Pekin, rekin, Ekin. ekan... Kala, kanelarekin. Oso ondo. Ekan, ibili gara, baina kan, Gero, la nota, kanela eta pekin, P, ordezkatu, R horregaitxik, rekin, kanelarekin. Libek berak ere nola ospatu den? Ena Oso espero. ondo. Sale? Kanela sale? Bai. Anime bai. Gero kontuz, eztula eta... Arrozez egiten Ba, egiten. bai. Bai, sale. Ba, kanela, hirugarren eroglifikoa denpora. Piztu, Suziria. oso ondo. Zua, Siria, ikusten genuen Siriako bandera, S eta Z ordezkatu, zu Siria, oso ondo. Eta suziria zerura, Irutik iru, 80 puntu! Susmoa, Bai, ari ote zaizkigun pixka bat itzaltzen. Horregatik suziritxo bat. Galdakaoko elexalde institutua guazen! venga, Hirugarren egunez segidan hemen. zer. Ez da erraza, Baina bizkotxue janda edo ez? Bai edo? Bai, ona? Bueno, Gehiago nahi. Vale. Zer hortxe erdizka. Ander, bainat, eroglifikuek. Bai, barre. Ba, kanela purbet. Venga, ba. Venga, kanela purbet. Guazen, lehenengoa, denpora. Azkenean estrainatuko dut. Zer zen hori? Nor da? Ua, da ikusten eban, Bikingoa, biki. Bale? Biki behar antzunen zati. Segi. Bikinia. Bai, zondo. Ondo. Marrazki bikidunak, bikingoa. Biki, ni, eta bikinia. Ondo. Lagungarria izango zaizu, zuek ere keinuak egin, hemen. Asmatzen saiatu hori izateko, berak bezala xe. Ondo, batetik bat, oso ondo. Venga, bigarrena, denpora. Txiste derra bota du. Ida, Gaztei, ez, Iruña. Ez, zer da? Plaza. Venga. Plaza Olak. Bai, oso bikain. ondo. Donostiako konstituzio plaza ederra ikusten genuen. Plaza eta olak. Beien, plaza olak. Jon Plaza hola, Tutun Platz ikuskizunarekin dabil, beraz, joan ikustera eta kontratatu, eta Tiki-tiki zari, tiki-tiki gara. Claro. Egia esan. Berak ireki zuen bidea, Bera izan zen horrela. Komediante tunante batzuk. Bai. Komediante Zer tunante remedio. batzuk. Hirugarren erolefiko damazten denpora. Kirola egiten apurtu du. Behatza. Oso ondo. Jode. Ardiak B. Hortzik ikusten dugu gazta, izpiluan alderantziz. Atza G. Eta geken dute, atza, behatza, oso ondo. Oso bizkorre, Bueno, irutik iru, 80 puntu zuek ere. Kanta. Ezu kanta. Bakizu nola dion abestiak? Ja. Mi luzeko esku, Ja, aldeko. atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Apagalaka, mila esker, zerrik asko. Zuekin. Hau da, MTV Unplugged bat. Bai, dena den, ikasturtea bukatu dugu sintoniari gabe. Bai, datorren urterako dakule, Tom, grabatzen dagoela. bai ez da? Bai, Ja grabatu? bai.
Oso ondo, nasketak eta egiten, urren urtean seguragoa izango da. Momentuz, gaurkoak, Libe Inigo, zuena da eskua, lehenbizikoa bintzat, ia ba, esaldiak zitxura duen. Eta enuntziatu hause, garai batean, telebista jarri eta egunero entzuten zen kantu hau gure etxean. Oso ondo. Bueno, saio oso arrakastatxu bat edo, aldiro kantu hori. Az gaitezen lanean. Non egiten da kaxarranka, elantxoben edo lekeition? Lekitxon. Opander. Ondo, San Pedro unien. Aurrera. Nola deitzen da, Matxin Jauregi eta Eli Pagolak argian egiten duten bideo podcasta. Egonarria edo egunargia? Egonarria. Ondo. Bokala orain, Aurrera. Europako zein herrialdetan dago txakur gehien, Errusian edo Alemanian? Alemanian? Errusian gehiago. Zazuzena, Errusian, errebotean derbeñat, zenbat txakur daude Errusian? 15 milioi baino gutxiago edo gehiago? Gutxiago. Ba, gehiago daude. Erne. Laugarren erasalto. Zer izan zen Josepa Antoni Aranberri, bertsolaria edo musikaria? Bertsolaria? Bai. Erre. Bosgarren erasalto noski. Norena da munduko alabak kantua, Jogurina Boroba edo Aire Aizpak? Eire aizpak. Ba, Jogurinarena da errebotea. Zein urtetan sortu zen Jogurina Boroba pertsonaia? 1994an edo 2002an? 2002. Ezpa? Zabiltza fin, errebotetan. 6. errondara salto, zer dago Donostiatik hartuago? Milan edo Turin? Turin. Turin. Oso ondo. Te. Turinen te. Garai batean telebista jarri eta egunero entzuten zen kantu hau gure etxean. Hori enuntziatua. Libe Inigo ikusi duzu zerbait edo? Zerbait baino gutxi. Baina aurrera orduan. Bizkaiko zein herritan dago Txiberri pilotalekua, Urdulizen edo Elexalden? Urdulizen. Oso ondo. Bokala. Bueno. Argigarria. Baina nahiko ez, akaso? Askatu nahi duzu bikote? Ez. Aurrera ba. Pertsonen zein eunekok ditu begi urdinak? Euneko 8, 10, euneko 10, 12? 8, 10? Ai! N. Kantu bat da, Eta... kantuaren letra hortxe ezkutatuta dagoena. Libe Inigo, askatu nahi duzu, Ez. Aurrera ba. Zein musika estilo entzungo duzu dance jaialdian? Jazz edo elektronika? Elektronika. Haupa zuek. Ikain, bide batez? 9. erronda, hau. Ja? Vale. Beste erronda badago. Edo askatzen saiatu. Ander eta Beñat, desiatzen daude. Hartuko lukete aukera. Askatu nahi duzue? Aurrera ba? Bota. Azken errondara? Kukai dantza konpainiaren zein obrak jaso du aurten Max saria eta orain zer edo erritu? Eta orain zer. Zuzena da. Bertier. Eta... zuena askatzeko aukera. Probatu. Enuntziatua, garai batean, telebista jarri eta egunero entzuten zen kantu hau gure etxean. Egunero, Anderzuek ere bai, Baina, beraiek askatu behar baitute. Inigo, saiatuko zara? Laia. Erantzun bat behar dugu bikote? Barkatu, egunetik egunera da... Baren, ez, da batarren itzalera hemen bilduko gera. Saiatu gara. Goinkale ikusi behar, egunetik egunera, lasatarren itzalera, hemen bilduko gera, bi ollar arroen legera.
Goinkaleko sintonia. Ez. Ez que oso umi eginen. Ja, Osea, ja. nik ikusi izan dut, baino... Bai, Ander Beñat zuek bai, Gu bai. Basatarrak eta elkarri mokoka eta... Bai. Bueno, tira. Don Luis da. Komo inik ez dugu ganatu lehenbizikoan? Don Luis da. Apaizata. Maria Luisa, superfan. Zinestekoa. Bai. Euskal referente handien. Bai, Bai, gure kontsu maitie. Zuena da esaldi hau, dena den, zuen eskua oraintxe eta komoina eragzeko aukera ere, bai. Enuntziatua zuentzat, begira, aproposa kaso, gogoratzen 2 eta 1 telesaila, Piskat bai. ba, aurrekoaren bide beretik. Hasi lanean, Bakarra. orkesta sinfonikoan non kokatzen dira arizko instrumentuak, lehen hilaran edo bigarrenean? Bigarrena. Ez, aurrean, errebotea beraz, zuzendariaren zein aldetan kokatzen da pianoa orkestra sinfoniko batean. Ezkerrean edo eskubitan? Ezkerra. Bai? Aurrera? Zein urtetan jaio zen Iban Garate, 1982an edo 76an? 82an. Bai, zuzen. Bokala. Neure gizona. Bai, ez da? Bai. Ibantxo, Orain zeuzara, bai, aurretik zer bera. gatorra. 2 eta 1 telesaila? Bueno, animo, beraz. 3. Zein da Kamerungo hiriburua? Jaunde edo Douala? Jaunde. Bai, Oso ondo, te. Izkia. 4. salto. Zenbat urte ditu unibertsoak? 12 milioi baino gutxiago edo gehiago? 9 milioi baino gehiago. Astrofizikaria hemen. Mila. Klasea, eskola ematen. Ka. 5. errondara salto, bikote? Bai. Ia. Zenbat urte ditu Dolly Partonek? Bai, 77 edo 82? 82. Ez? Ander Beñat, zuen aukera orain! Zein urtetakoa da Dolly Partonen Jolene singela? 1973 edo 73? 73. Jolene. Oso no? I. Eta zuentzat aproposagoa, akaso, enuntziatua bera ere. 2 eta 1 telesaila. Eta bertako sintonia. Gogoan izango duzuen. Aurrera, bikote? Bai. Zein herrialdetan dute autobidean 140 km/h abiadura muga? Polonian edo Belgikan? Belgika. Rebotea, non da autobideetako abiadura muga handiagoa? Txilen edo Perun? Txilen. Zeta. Tira, ari zarete? Eta bidean puntuak irabazea ere interesgarria da. Beti noski, baina komodina lortzekotan esaldi askatu behar da. Libe Inigo. Bota. Sei, bai. 7. erronda. Gipuzkoako zein herritako biztanleei deitzen diete txintxarriak. Abaltizketa, alegia. Zera Gipuzkoarra. Altizketa. Alegi, zein ez izen dute segurako herritarrek? Zopajaleak edo hijitoak? Sopa jaleak. Bai horixe, ala dira. B. Bueno, zuek bautakoa, belaunaldiagatik eta gertuago izan duzuen telesail bat. Sintoniaren zatitxo bat daukagu hemen. Beko lerro adin bat daukagunok ja irakurtzen. Bai, ez da? Goikua igualez. 8. salto, bikote. Bai. Nola du izena Arantzazuko Artzain Eskolak? Gomiztegi edo Zorriztegi? Gomiztegi. Bai? Bokal bat, E. Interesgarria oso. Ander Beñat. Tankerari gartzen diozue? Bai. Bai. Baina. Askatzen saiatu nahi duzu? Ez. Ez? Aurrera ba. Non dute jatorria babutxa oinetakoek Arabian edo Egipton? Egipto. Arabian! Libe Inigo, errebotea. Non dute jatorria Geta oinetakoek Txinan edo Japonian? Japonia. Hori bai. Askatu nahi du. Askatu egin nahi duzu, Bai. Zer horrek, Inigo? Bai. Bai, ba, ozen eta argi mesedez. Egon lasai, ez kezkatu, 2 eta 1, ez dira sekula, 3 izan. Telesaila ikusi gabe zuzena da?
Bai, oso ondo! Komodin hau batzuek. Zeren dieta bat, ez dira, sekula, Hiru izan. Ondo. Zuei, Buah, ze telesailona? gure artxibotik horrela noizbait ikusita, baina parez pare tita egun tokatu, oso ondo, Komodina zuentzat, 60 puntuta komodina, Libe eta Inigo. Haupa. Ander Beñat, 210 puntu. Bueno, aldetxuek, ondo, baina humorez, bagoaz, sokatirera. Ander Beñat, zeuek hasi, denporarik ez galdu. Daldala erantzun zuzenak egon. Guazen mutile, denpora. Nola du izena Nafarroa hegoaldeko abesteko molde berezi eta tradizionalak? Jota. Bai. Libe eta Inigo, guazen denpora. Zein zen Gandhi politikari eta buruzagi erlijiosoaren izena? Mahatma. Osando. Ander eta Beñat, denpora. Zapatua hitzari zein izki kendu behar diozu oinetakoa lortzeko? Bai. Libe eta Inigo, denpora. Zenbat aldiz irabazi du bera-berak Espainiako kopa? 4. 7. Nola izena du Euskal Meteorologia Agentziak? Euskalmet. Osando. Ander eta Beñat, zeuen txanda, denpora. Urdinaz eta horiaz gain, ze beste kolore du Errumaniako banderak? Gorria. Osondo. Libe eta Inigo, zeuen txanda, guazen denpora. Zenbat urte bete ditu aurten Usurbilgo Zumetaren muralak? 20. 50. Kantuaren arabera, ze hegaztik galdu zituen burua, begia, mokoa? Oioak? Zozoak. Amerikako estatu batuetako zein hiritan dago Metropolitan Opera House? New Yorken? New Yorken dago, osondo. Wow, 52 puntu. Kaso honetan, ekeitio abadino aldera joan dira. Sogatira ez du ikusten ari gara, eutxi horri, Mutilek, guazten denpora. Zenbat hilabeteren izenak hasten dira A izkiarekin? 7. 4. Bukatu esara, nolako egurra alako? Espala. Bale. Libe eta Inigo, zeuen txanda denpora. Nork sortu zuen Misioa filmeko soinuan da? Jan Tiersen? Ennio Morricone. Zer dute komunean Salt Lake Cityk eta Gezaltza Ainanak? Gatzadiak. Gatza, osondo. Ander Beñat, denpora. Zein herrialdera munduko populatuena? India. Osondo. Txinari aurra hartuta azken aldian. Libe eta Inigo, zeuen txanda. Guazen. Denpora. Zein atezain mitikori jarriko diote eskultura San Mames ondoan? Iribarri. Bai. Ander eta Beñat, denpora. Ze urtetan egingo da urrengo korrika? 2024. Bikain. Libe eta Inigoren ganagoaz, denpora. Ze erakunde adierazteko erabiltzen da NDF sigla? Paso. Nazioarteko diru funtsa. Estropadetan zein hilabetetan jokatzen da Kontxako bandera? Iraien. Osondo. Ander eta Beñat, denpora. Ze lanbide du Rafa Gorrotxategik? Idazlea. Gozogila, txokolategila. Film batean nola deitzen zaio historiaren orden hautsita iragana erakusten duen eszenari? Sinopsia. Flashback. Euskal Herriko zel lurraldetakoa zen Jose Maria Jimeno Jurio historialaria. Gipuzkoa. Nafarroa. Ze musika tresna jotzen du Ines Osinagak? Trikitixa. Osondo. Zeina, azken txampa honetan, 60 puntu galdu ditugu. Rafa Gorrotxategi gozogilearekin naztuta pixka bat. Libe Inigo, badakizu zer egin barden, ez da? Komodin erabili. Guazen bikote, denpora. Zein urtetan ondoratu zen Prestige itsasontzia? Komodina. 2002an. Komodin erabilita azken segundoak. Ander Beñat, guazen denpora. Aizeteagatik pasealeku berria itxi badute, ze hiritan zaude? Donosti. Bai. Libe eta Inigo, denpora. Gipuzkoako zerritakoa da Aitor Mendiluze bertsolaria. Andoain. Ondo, narra! Oso soko dira, doktorea ikusi dugu, denbora bukatuen erako, Libek eta Inigok 329 puntu, Ander Beñat, 230 zuek. Bueno, Ander Beñat, ondo? Bai. Etorri leku hartu sailkatu behintzet, eta ikusten gabiltze Barrutia ikastolako irakasle dana pozik, zabek ikusitxe? Espero baiet. Hori. Seguro baiet. Eskerrik asko bikote. Ba, bikote. Luzen arte. Venga, ba. Suerte. Libe eta Inigo, berriz ere finalean, txampa polita azken aldian, Gusto hartu diogu honi. Mantendu horretan, noski, laugarren finala gaurkoa, 329 puntu. Irabazita denera, 1000 euro pilatu dituzue. Justo. Borobil, Oso, no? 1000 euro. Etxera joateko moduan. Oso ondo. Bai, bai.
Bai? Bueno, ez. Behin hona etorrita, Jotekotan. gixeago nahi, askoz gehiago daukagu jokoan, Gaur, zakuan erne, 18.722 euro. Opa! Bai. Zakua irabazte eta kantari. Hasiko gineak ez, seguro. Uste gehiagon, bai. Libe, Inigo, bazari honak, kanta bat entzun eta letrak eta ikasten? Inigo ez, argi geratu da? Libe bai. Bueno, irratien entzun baten, bitan irutan daia kantatzen hasi. Zu bazara hona? Bai, guztan zait, bai. Bai, Kalea. entzun kantak. Adi, etxien danok, gaurko eremuak. Izarren hautsa, negu hurbilak aikamutil. Xabier Lete eta Mikel Laboaren abestiak. Ondoren azalduko diren hitzak, hitz solteak, ze abestitan agertzen diren, asmatu beharko duzue. Vale. Datorren hitza, izarren hautsa kantakoa den, negu hurbilak edo aikamutil. Vale. Ondo. Sorte hon, A ver. 1 segundo, denpora. Ona. Zaren hau txego. Azkarrengo Azkarrengo nuketa gero. Vale, da gero pentsako bizarren hau txego. Sasia. Ai, kastika horrein, dio. Bizarren hau txen ez. Ez, negur bilak ez. Bai, igual, bai. Samo que ez. Zakit, ba, negur bila. Katua. Zaren hau txen ez. Amutil jaikia di, Bai, kamuti nima. Esan ez dakit. katua da. Nik uste negur bilak, Oilarra. Aikamutila jaikia di. Os pega bai arresatia, por ahí. Ez que jaikia di, oiar, ez dakit horre gaitxik eitxot. Boa, ez Ez que dakit nik, papelien bai. eukine bai, bai. Arnasa. Googleen sartezkeo. Bizarren hau igual. Bai, segun nuke da ez. Igual ez. Ez que horlan harin ez da erreza, Bizigai. Bai. Gogo nuke paper bat lerra jazteko. Jakintza. Jakintza du. Sasi. A ver. 20 segundo. 18.722 euro. Egingo dugu aldaketarik? 12. 10 segundo. Egingo dugu aldaketarik? Ez que ez dakik guztatzen. 3. Libe ondo dabil, ez da ainerrez. Egitearik eta... Jakin bai, bai, hola, nogeta Badabiltza segundotan ezati, Idazteko igual, baina. Bai. Polita izan da zuek lanean ikustea dena den, Kantuan. Aikamutil jeikia di dabiltz. Orduen, oilarraia altzateko bada. Oilarra, hitza, aikamutil kantuan zuzena da? Oso ondo, lehen estrofan agertzen da. Gure oilarra, kanpoan da... Bio abestiak, hortxe oilarra. Ona. Izarren hautsa kantuan ona hitza agertzen da? Ez da ukanak ongi oidaki. Izatea, zein den zein ona. den. Ez que jakin bai, bai. Bizigai. Zerren hautsa egun batean, bilakatuzten bizigai zuzena da? Jakintza. Oso ondo. Jakintza eta argia biak aipatzen baditu. Jarraian, bizigai den izarren hautsa kantuan. Trukakia. Negur bilak zara. Arnasa, sasia, katua. Nik katuak gehiago pegatzeita ikamuti. Aikamutilen, bai. Erabiliko dugu? Bai, katu aldatuko dugu ikamutiera. Katua. Aikamutilera karriko dugu. Trukakia. Erabili dugu. Pista izan zitekeen oilarra ageri bada. Agian, katua be bai. Aikamutil, zuzena da? Oso ondo. Oso ondo. Sua bada, gure katua beroa da. Gurkatuan, beroa da. Hala dio, kantuak. Arnasa. Dudatan hau. Sasiare izarren hau txan. Ze poetiko, arnasa eta sasia geratzen zaizkigu, ze sasoiko kantuak diren, ze metafora, une oro. Arnasa. Bi pausure gauz, 18.722, Izarren hautsa kantuan. Arnasa.
Itza, zuzena da? Zazia bai, izarren hautsan, eta arnazan egur bilaken, oso ondo! Tira, li beño, baina hartu arnaza orain lasai. Sasi guztien gainetik minusen jarraitzen baituzue, eta 1000 euro irabazita. Fenomeno, bikote. Etxekudek hortxegon, kantuz, gogoz, eta pozik eta bizi zorion txubier arte!